1981ko otsailaren 23an, estatu kolpea egiten saiatu ziren Espainian Antonio Tejero eta beste hainbat militar. Orain, 45 urte geroago, gertakariekin zerikusia duten dokumentuak sekretupean egoteari utziko diotela jakinarazi du Espainiako gobernuak. Biharko kontseiluan emango dute ofizialki honen berri eta asteazkenean argitaratuko dituzte dokumentuok Espainiako Agiri Nazional ofizialean. EAJak erabakia beste afera batzuetara edatzeko eskatu eta sekretu ofizialen legea bertan behera uzteko exigitu du. EH Bilduk ere neurriak giltzapean jarraitzen duten beste kasu asko argitzeko atea ireki dezaketela plazaratu du. 1981ko otsailaren 23ko agiriak desklasifikatzea albiste ona da, eta oraindik ere giltzapean jarraitzen duten beste kasu asko argitzeko atea ireki beharko luke. Euskal gizarteak aspalditik eskatzen duen bezala. Aurrera pauso honek erakusten du borondate politikoarekin posible dela sekretuak altxatzea eta martxoaren 3ko sarraskiaren 78ko San Ferminen zabaltza kasuaren edota galekin lotutako dokumentuak argitara ateratzea. Berdintasuna esparru guztietara hedatu dadila aldarrikatuko du Emakundek datorren martxoaren 8ari begira plazaratu duen kanpainan, astelehen honetan ezagutarazitakoaren arabera. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiekin eta udelekin batera jarri du martxan ekimena emantokia berdintasunari lelopean. Diskurtso antifeministen aurrean, emakumeen eskubideetan aurrera egiten jarraitzeko deia dute hizpide erakundeok. Egun ez duela justizian sinesten adierazi du gaurkoan Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidenteak. Gasteizen gauzaturiko ekitaldi batean parte hartu du Jainagak eta bertan ezagutarazi du duela 6 hilabete bai, baina orain ez duela sistema judizialean sinesten. Horrez gain, pasaden otsailaren 10ean Espainiako poliziak Sidenorren eginiko erregistroa ere deitoratu du, halako zerbait ulertzen ez dela baieztatu duelarik. Espainiako Auzitegi Nazionala enpresa hau ikertzen dabil Israelgo arma konpainia bati altzairua beharrezko baimenik gabe saldu ote dion argitzeko. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 23ko albistegira. Protestak bai, baina ez da istilurik izan Gasteizen, Voxen EHUko Arabako kampusean aurreikusitako agerraldiaren harira. Sindikatuek eta ikasle erakundeek mobilizazioa deitu dituzte eta haietan izan da gure berri emaile Maite de Felipe. Presentzia polizial handia izan da astelehen honetan Gasteizko EHUko kampusean. Izan ere, unibertsitateak klaseak bertan bera utzi ditu Vox partidu ultraizkuindarraren bisita dela eta. Hala ere, azkenean ez da istilu larririk izan. Presentzia polizial handia izan da Gasteizko EHUko kampusean astelehen honetan, ultraeskuindarren ekitaldia dela eta. Ertzaintzak kampuseko inguruak esiekin itxi ditu eta EHUko zuzendaritzak klaseak bertan bera utzi ditu. Sindikatu eta ikasleek mobilizazioak egin dituzte ultraeskuindarren bisita salatzeko. Andra Maria Zuriaren plazan elkartu dira LAB, Steilas eta ELA sindikatuak. Eta bertan argi utzi dute, unibertsitatean eta herrian ez dutela faxismorik nahi. Edozein pentsamendu eta mobilizazio uste dugu ez direla adierazpen askatasunaren babesean kokatu behar, eta gizarteko pertsona eta talde zaurgarrien aurkako gorrotoa elikatzen badute, mobilizazioiek ezin direla inolaz ere bultzatu edo babesa eman. Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialistaren deialdira 100 gazte eta ikasle batu dira, eta ultraeskuindarren gorroto diskurtsoa salatu dute. Azaldu dutenez, ezin da unibertsitatean faxismoa normalizatu. Salatzen dugu EHUk hartutako erabakia, uste dugulako kampusa ixteak zeo zerrek hartzen badu dela alde batetik ustea Vox bezalako alderdi faxista batek normalidade osoz bere ekimena aurrera eramatea, eta beste alde batetik abagunea irekitzen duela kontramobilizazio hau egitera gatozen antifaxisteok kriminalizatzeko. Bestalde, Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak kampusa ixteko erabakia egokia izan dela berretsi du, astelehen eguerdian Arabako errektoreordetzan eginiko agerraldian. Martxoaren 3ko sarraskia gertatu zen Gasteizko Asisko San Francisco Eliza memorialeku izendatu du Espainiako gobernuak.
Pasaden urtean, eman zuten jakitera izendapenaren tramitazioa hasia zutela eta orain akordioa ofizial egin dute. Martxoak 3ko sarraskiak gertatu zen Gasteizko Asisko San Francisco eliza memorialeku izendatu dute. Erabakia astelehen honetan argitaratu dute Espainiako aldizkari ofizialean, sarraskiaren 50. urteurrena bete baino aste bat lehenago. Prozedura 2025an abiatu zuten. 59. urteurrenarekin batera, izendapenaren tramitazioa hasia zelan jakitera eman zutenean. Orain, sarraskitik mende erdi igaro denean akordioa ofizial egin dute. 1976an greba orokorraren testu inguruan milaka langile bildu ziren elizan asanblada batean parte hartzeko. Espainiako poliziak bertan esku hartu eta oldarraldi bortitza egin zuten. Dozenaka lagun zauritu eta 5 hil zituzten. Espainiako aldizkari ofizialean jasotzen denez, aitortza elizak duen balio simbolikoagatik eta herritarren iruditeria kolektiboan hartu duen garrantziagatik egin dute. Testuak azpimarratzen du diktaduraren zapalkuntzaren aurkako erresistentziaren ikur bihurtu zela, baita egun hartako gertakari latzen erreferente nagusi ere. Era berean gogorarazten dute tenplua Gasteizko langileen ordezkariek elkartzeko eta harremanak sendotzeko topagune izan zela. Askatasun politiko eta sindikalik ez zegoen garaian, bilera eta elkarte eskubide oinarrizkoenak ere ukatuak zituztenean. Gaur egun ere gertakarien oroimena bizirik dirau Gasteizko herritarren eta eragileen artean. Datorren asteartean 50. urteurrena dela eta Martxoak 3 elkarteak hainbat ekitaldi prestatu ditu, ELA, LAB, ESK eta Esteilas sindikatuekin elkarlanean, poliziaren oldarraldian hildako 5 langileak gogoratu eta omentzeko. EH Bilduk 4. konferentzia municipalista egin du asteburuan. Alkateak, zinegotziak eta tokiko arduradunak batu ditu eta etxebizitzari eman diote garrantzia aurtengoan. Udal hauteskundetarako urtebete eskasera Euskal Herria Bilduk 100 zinegotzi tokiko kargudun eta alkate batu ditu Burlatan larun bat honetan 4. konferentzia municipalista. Oraingoan etxe bizitzaren arazoari jarri diote Arreta eta Arnaldo Otegi koalizio subiranistako idazkari nagusiak azpimarratu du EH Bilduren eredu municipalistak bizitzetan segurtasuna eskaintzen diela Euskal Herritarrei eta horretarako errepublikanismoan, sozialismoan eta independentzian oinarritzen dela. Zentzu horretan Otegik mezu zuzena bidali die EH Bilduko alkate, zinegotzi eta tokiko arduradunei. Zuek zarete Euskal Errepublikari arpegia eta begiak jartzen dizkiotenak herri guztietan. Eta zentzu horretan, zuen lan bolondrez hori, zuen lan militante hori, zuren konpromiso horri eta horregaitik eskerrak eman nahi dizkizuet. Zuek zarete Errepublikaren simboloa herri eta auzoetan. Eta hildo beretik politika, sozial eta nazionalak bultzatzen dituztela. Eta hori egiten dugu harrera herria errebindikatzen dugulako, eta harrera herria praktikan jartzen dugulako. Gu antirrazista garelako. Guretzat euskaldunak direlako Euskal Herrian lan eta bizi diren guztiak. Testu inguru horretan Otegik aitortu du lasai, pozik, konfiantzaz beterik eta ardura handiko sentimenduarekin dagoela. Elkarretaratzeak deitu dituzte pasaberri den igandean Iruñean jazotako azken erailketa matxista salatzeko asmoz. Ostiralean gizonezko batek bere emaztea erail zuen Sarrigurenen eta epailaren eskuetan jarri ostean astelehen honetan espetxeratu dute. Elkarretaratzeak gauzatu dituzte igande honetan Iruñean ostiralean Sarrigurenen gertatutako erailketa matxista gaitzesteko. Eguerdiko 12etan Iruñerriko mugimendu feministak deitu du protesta eta goizeko 11:30 berriz Itaiako kideek. Erailketa matxista ostiralean gertatu zen. Gizon batek bere emaztea hil zuen, baita ama larriki zauritu ere. Hiltzailea egunean bertan atxilotu zuten eta astelehen honetan utzi dute epaiaren esku. 2023az geroztik 25 erailketa matxista egin dituzte gizonezkoek Nafarroan. Iruñerriko mugimendu feministak deitutako elkarretaratzeak ordu erdi iraundu eta lehenengo 15 minutuak isilik pasa dituzte biktimaren omenez. Horren ondoren kolektiboko bozeramaileak adierazpenak eman ditu eta erailketa gaitzetsi du. Erailketa hau banatze prozesu baten testu inguruan gertatu da.
Patriarkatuak gizonei ematen dien zigorgabetasunak eta jabe izatearen usteak elikatzen du indarkeria hau, esan du bozeramaileak. Bestalde, Itaiako kideek esan dute argi dutela ez dela kasu isolatu bat. Indarkeria matxista egiturazko arazoa da bizi dugun sistema kapitalistan eta emakume langileon bizitza kolpatzen jarraitzen du egunero. Astelehen honetan arratsaldeko 7:00 elkarretaratzeak burutu dira Bilboko Arriaga plazan, Donostiako Bulebarrean eta Gasteizko Andramari Zuriaren plazan, baita Euskal Herriko beste hainbat herri eta auzoetan ere. Milaka pertsonak erantzun diote 40 minuturrok jaialdiaren deialdiari eta Durangon bete da euskal preso, ieslari eta deportatuei elkartasuna adierazteko. 40 minuturro jaialdia hartu du Durango Kamargarrenez, Landako Gunea eta Plateroen izan dira jaialdiaren egoitza nagusi, eguraldia lagun milaka izan dira deialdiari erantzun diotenak. Kide pila bat ditugu egunerokoan kalea zapaltzen. Isilean, egunero espetxetik irteten. Atzerretik batzuk itzuli dira, baina 17 ditugu oraindik kanpoan. Errealitatea gordina da. Preso eta erbesteraturik gabeko herria izatera iritsita ere, kide askok biziarteko laguntza beharko dute. Gurean, barnean, kalean, barrera bat, eskukara batarnaz, eskukara balur, bizitza zidezazun, gaur berriz, denborak arroztutako, begiak eratz, ditzazun. Gora euskal preso, ieslari eta deportatuak! Tabakalerak Zinepse dira artista frantziar-algeriar ezagunaren erakusketa ekarri du Donostiara. Migrazioari, historiari eta kontakizun ofizialen partzialtasunari buruz hausnartzera eramaten gaitu bere obrak. Ekainera bitarte egongo da ikusgai. Kultura, artea eta erresistentzia uztartuta, Zinepse dira artista frantziar-algeriarrak independentziaren eta askatasunaren aldeko borroka afrikarrak hartu ditu ardatz Tabakalerak Donostiara ekarri duen Standing Here Wondering Which Way to Go erakusketaren bidez. Ipar Afrikarekiko lotura kulturalean, iragan kolonialaren ondorioetan eta migrazio mugimenduetan sakontza du helburu Sediraren obrak. 1969an Algerko jaialdi panafrikarren abestutako kanta batetik hartu du izena erakusketak. Hamarkada hartan Algeriako hiriburu Alger askapen mugimenduen epizentroa izan zen, eta artista jaialdi hura aldarrikatzen du une hartan ernatu baitzuten artak eta kulturak elkartasun globalaren espiritua. Standing Here Wondering Which Way to Go erakusketak hainbat gai proposatzen ditu kulturarekin, erresistentziarekin, denborarekin, tokiarekin eta identitatearekin lotuak. Erakusketaretoan sartu eta lehenik eta behin artistaren etxeko egongelaren erreplika batek hartzen du gure harreta. Bestalde fotomuntaiak, disko azalak, liburuak eta filmak ere badaude garai eta mugimendu esanguratsu hura dokumentatzen dutenak. Herrialde afrikar horien identitate propio eta nortasun erakusten dutenak. Finean Afrikaren historiari erreferentzia egiten diotenak. Zinepse diraren kolekzioa da. Azken urteotan bildutako artxiboarekin kolas antzerako bat egin du migrazioari, historiari, kolonialismoari eta kontakizun ofizialen partzialtasunari buruz hausnartzera eramaten gaituela. Izan ere erakusketak Afrikan Espainiaren historia kolonialarekin lotutako kasu azterketak ere biltzen ditu, Ekuatore Ginea eta Kanarietako uhartediarenak. Erakusketa hau Tabakalerak ekoitzi du Lisboako Gulbenkian fundazioarekin eta Instituto Frantsesaren laguntzarekin. Baina proiektu honen jatorria luzeagotik dator, hain zuzen ere Veneziako Bienaletik pasazan, Zinepse dira Frantziaren pabelloian interbenitzeko aukeratutako artista izendatu zenean, eta ordutik ibilbide luze bat egin du eta ibilbide horretan proiektua garatzen eta osatzen junda, hain zuzen ere erakusketa bakoitzean, bertako historia kolonialarekin loturiko edukiekin junda osatzen eta hala izan da baita ere Lisboako eta hemengo kasuetan.
Rita Fabianak eta Ane Agirre komisariatu duten zinepsediraren erakusketa ekainaren 14 arte egongo da ikusgai Tabakaleran. Gutun zuria hitzaren inguruko topagunea ospatzen da urtero Bilbon, bertan fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta novelaren bidez, literatura garaikideko erreferenteek eta egungo narratibako ahots berriek parte hartzen dute. Aurten hitzordua otsailaren 24tik 28ra bitartekoa izango da eta pantailaren bestaldean daukagu Beñat Sarasola guztioni buruz hitz egiteko. Beñat, eguerdion. Zer moduz? Zer moduz? Ondo, zure bai. Ondo bai. Kokatze aldera, nola definituko genuke gutun zuria? Bueno, gutun zuria da Bilboko nazioarteko letren jaialdia, beraz nik uste hor hiru klabe direla, Bilboko, hau da, gure testuinguritik sortutako jaialdi badela, nazioarteko mugimendu, autoreekin eta dialogatzen duelako, eta gero, beti oinarria letrak, ez? Literatura bai, baina literaturatik harago ere, liburuarekin, letrekin, pentsamenduarekin, zerikusia duen guztiak edo dauka presentzia jaialdi honetan. Eta zein helburu lituzke jaialdi honek? Bueno, askotan aipatzen da, ez, gaur egun letrak eta berakada ote duten, eta bar, bueno, hain justu kontrakoa bilatzen du jaialdi honek. Hau da, letrak protagonista izanik, pentsamendua, literatura, liburuak bultzatzea, bertako eztabaidak, autoren ikuspuntu ezberdinak plazaratzea, baita ere, zuk aipatu duzu bezala sarreran, genero edo idazmolde berriak edo erakustea, alde horretatik badauka jaialdiak ere nolabait bokazioa, gaur egun egiten den literatura edo letra onenak edo aurreratuenak edo erakusteko, eta beraz, helburu ugari, baina nagusia esango nuke letrak beraiek bultzatzea eta nolabait zentroan jartzea. Edizioa da urtengoa, zer topatuko dugu bertan? Aurtengo edizioaren gai nagusia nolabait etorkizuna da, ez? Gaur egun, esango nuke literaturaren barruan etorkizuna edo utopiak, zientzia fikzioa, generoiek indar hartu dutela azkeneko urteetan, eta pixka lekua egin nahi diogu ikuspuntu horri, baina ez ikuspuntu genero, ikuspuntu txiki batetik, baizik eta pixka zabalduz, eta gaur egundik begiratzea gure etorkizuna zein izan daitekeen zentzu zabalean, bai zentzu sozial zabalago batean, baina baita literarioki ere. Horren pixka eta etorkizunaren inguruan pentsatzea, proiektatzea, baina beti gaur egundik, ez? Gaur egundik interpelatzen gaitu etorkizun horrek, eta bete ere saiatzea pixka bat gaindientzen, ziur aski azken urteetan zabaldu den, esan dezagun etorkizunari buruzko ikuspuntu pesimista edo katastrofista. Badakigu, testuinguru politiko-sozial oso konplikatua bizi garela eta etorkizuna ere halaxe izango dela, baina pixkat horren aurrean ze alternatiba, ez pentsamoldiz egon daitezkeen pentsatzea da kontua, eta pixkat abia puntua hori da aurtengo jaialdia. Ekintza asko daude aurreikusita, otsailaren 24 eta 28 bitarte horretan, zer nabarmenduko zenduke edo zer ez duzu galduko? Zaila bat edo beste aipatzea, nahiko nuke azpimarratu, ziur aski, jaialdiko programazioko saio nagusiak edo zabalenak izaten dira auditorioan eta bastidaretan egiten diren solasaldiak, normalean 2 edo 3 autoren arteko solasaldiak izaten dira, eta hor izen handia daude, lehenengo egunean bertan Bernardo Txaga, Javier Muruza eta Carmele Jaio izango ditugu auditorioan, edo Daniel Aurribarte eta Leila Martínez bastidan, baina horietaz aparte ere, azpimarratu nituzke, egunero egongo diela tertuliak, zentzu informalagoa dutenak mediatekan, hainbat autor eta liburuz hitz egiteko, gero instalazioak egongo dira, egun guztietan, proiektu kultura izeneko instalazioak, eta gero baita ere Gutun zuria pro izeneko jardunaldi profesionalak 2 egunetan, asteazkenean eta ostegunean goizez,
Eta horretaz aparte ere bai, gazteentzako, goizetan, gazteentzako jardunaldiak antzerki izango dugu, Bilbaoren masterclass bat, eta orduan, bai, auditorioa eta bastiak oso lasaldiak dira igual ezagunenak edo popularrenak, nolabait esateko, baina azkeneko urteetan jaialdiak esfortzu berezia egin du zabaltzen programazioa eta beste gauza horiek guztiak ere izango ditugu. Orduan, aukera zabala izango dute ikusleek Bilbon ezagutzeko literatura eta letrako saioa guztiak. Eta euskara ere ardatzen handi batean? Bai, hori da. Nik esango nuke, azkeneko urteetan jaialdia alde horretatik jaialdian asko sakondu dela euskarazko autorekin lan egiten eta euskarazko edukiekin lan egiten, eta aurten esango nuke, ez dut kontatu, baina agian badela euskarazko autore gehien dagoen urtea, ez? Eta esan duan bezala, lehenengo egunean bertan, bai Bastidan eta bai auditorioan, euskara autoreak izango ditu, baina bigarren egunean, pixkat jaialdiko aholkulariak egongo gara, gero ostegunean Alba Garmendia eta Jule Goikotxea izango ditugu Bastidan, baita ere euskeraz etorkizunaz eta utopiaz hizketan, egun horretan bertan ere Miren Agurmea egongo da Mario Obrero poetarekin hizketan, ostiralean Edoi Etxarte, Uxu Arrazkin eta Lurro Laizola arituko dira Doluaz Bastida aretoan, eta auditorian Arkaitzkano arituko da Miguel Ángel Hernández-ekin. Hizketan, beraz, saio batzuetan euskal autorek beraien artean hizketan egingo dute, ez bakarrikan idazleak, eta zinegileak, eta bar. Eta beste batzuetan, euskal autore bat dialogoan egongo da nazioarteko beste autore batekin, ez? Beraz, ez da bakarrikan euskal autoreak daudela, presentzia dutela, euskerak ere presentzia duela, baizik eta kokatzen direla, parez pare nazioarteko beste autorekin ikuste egin behar den moduan. Aurten ere Gutun Zuria Bilbao Proren 3. edizioa egingo duzu, ze funtzio betetzen du honek? Bai, Gutun Zuria Pro da azken urteetako esango nuke, hildo garrantzitsuetako bat, ez? Ideia nolabait, jaialdiaren barruan egon dadin espazio bat, profesionalek, sektoreko profesionalek ere hitz egin dezaten, debatitu dezaten, beraien zalantza eta kezken inguruan. Eta alde horretatik, aurtengo Gutun Zuria Pro pixka bat dago bideratua generotik abiatuta, lehen esan dudan bezala, gaia etorkizuna denez, eta hori askotan genero literario konkretu batzuekin lotzen denez, generoetatik abiatuta, generoiek gailentzea, edo gainditzea. Eta beraz, baina, mai horietan arituko dira bai editoreak, autoreak, banatzaileak, liburuzainak, liburu dendetako arduradunak, beraz, sektoreko katebegi guztietako partaideak egongo dira nolabait, mai horietan, eta dialogatzen generoen kontu hauen inguruan, ez? Gaur egun ere lehen esan duen bezala, zientzia fikzioa eta romans bezalako beste genero batzuk ere oso golan daude, eta pixkat hori izango da abiapuntua, generozko literatura, hortik abiatuta, baina pixkat ideia hori gainditzeko asmoz. BBK Gutun Zuria Bilbao Orezko saria ere banatuko duzue, aurten Gerediaga elkarteari? Bai, beti bi saridun ematen ditugu, Valeri Maiz alde batetik, editore eta idazleari emango diogu, eta bestetik Gerediaga elkarteari, ez? Ustet ez dela azalpen askorik eman behar, Gerediaga elkarteak zergatik merezi duen azaltzeko, ez? Ze garrantzitsua izan den Durangoko azoka euskal letretan, eta ezinbesteko gune izan da urtetan, eta nik uste baita ere izan duela gaitasuna azkeneko urteetan berritzeko, zabaltzeko, neurri batean gure jaialdiak egin duen bezala, baina Durangoko azokak berak ere, konparatzen baduzu, duela 10-15 urteetatik ona ze ibilbide egin duen, baita ere zabaltzeko liburutik beste espresio batzuetara, gune berriak, nik uste lan handia egin dela, alde horretatik Durangoko azokan, eta Gerediaga elkarteak, alde horretatik sekulako meritua duela, letren eta euskarazko letren eta literaturaren zabalkundean, eta beraz, uste ia azalpenik behar ez duen saria dela. Orain arteko ibilbideari ere begiratuz gero,
Nola aldatu da jaialdia urte hauetan zehar? Bai, nik esango nuke batez ere zabaldu dela edo datu dela programazioan. Hau da, beti izan da referente bat, hasieratik dudarik gabe, baina nahian lehen gehiago zentratuta auditorioko saio horietan, eta azkeneko urteetan hortik harago lehen aipatu ditudan, Gutun Zuria Pro, gaztentzako emanaldiak, Bastida aretoa ere lehen etzen hainbeste erabiltzen, eta gaur egun ere bestelako solasaldiak antolatzen dira. Eta mediateka ere txertatu da tertulien bidez, hor badago saiakera bat, jaialdia izan dadin, nolabait goizetik iluntzerako zerbait, eta ia edozein momentutan aurkitu dezakezula hor nolabait saioren bat edo emanaldiren bat. Eta beraz, pixka zabaltzeko auditoria beti oso garrantzitsu izango da, eta izaten jarraitzen du dudarik gabe, baina hortik harago jaialdi izaera hori benetan eduki bezala. Eta nik uste hortan lan handia egin dela, eta jaialdia desente aldatu dela, eta horrekin batera ere, lehen esan duen bezala, euskarazko idazleak eta euskarazko liburuek geroz eta presentzia handiago izan dutela, eta hori nik uste nabarmentzekoa dela, azken batean Bilbotik egiten den zerbait delako. Eta ze asmo ditu Gutun Zuriak hemendik aurrera? Azken urteetan aipatu dizun aldaketa horietan aurrera jarraitzea? Bai, pixkat erronka hori da. Sakontzea hildo hauetan, urtetik urtera saiatzen gera berrikuntzaren bat edo txertatzen, aurten esan bezala instalazio hori egongo da, aurten iaz egonetzena, horrelako kabina moduko bat, non pertsona bat sartu daiteken eta kabina horretan entzun ditzakeen pieza literarioak. Beraz, urtetik urtera zabaltzeko edo edatzeko ideia horietan, saio berriak eta emanaldi berriak pentsatzen saiatzen gera, eta nik uste, esan bezala, norabidea markatua dagoela, duela urte batzutatik ona, eta gehiago dela etorkizunean norabide hori, norabide horretan sakontzea eta aberastea. Beraz hori da nik uste erronka etorkizunean. Elkarrizketa honi amaiera eman aurretik, nola animatuko zenituzte gure ikusleak datozen egunetan Bilbora gertura daitezen? Nik uste aukera bakana dela literatuaren inguruan horrela entzuteko autoreak hizketan, ez? Seguraski ikusle asko izango dute parte hartuko duten autoren berri, baina seguraski ez dialogo formatu honetan, ez? Lehen esan dudana, adibidez, Arkaitzkano, Miguel Ángel Hernándezekin ikusteko aukera, edo Laila Martínez, Daniel Sarriugarterekin ikusteko aukera. Hori aukera bakanak dira, eta nik uste hori aprobetxatzen interesgarria izan daitekela. Eta orokorrean nik gomendatuko nuke ikuslea aurreiritzi handirik gabe eta agian planifikazio handirik gabe ere joan daitekela bat Azkuna zentrora, eta bertan dagoenari kasu egin eta beti aurkituko duela zerbait interesgarria eta esperimentatzeko modu bat ere badela. Eta beraz, modu ireki horretan eta aurreiritzi gabe ikustera animatuko nuke ikuslea. Luzatu berri duzun gonbitonekin emango diogu amaiera elkarrizketari, Beñat Sarasola, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tartetxo autopatu izanagatik. Eskerrik asko zuei, eta, Bilbon elkar ikusiko garelakoan, laster arte. Mila esker, laster arte. Eta gaurkoan, Giante taldearen Orduak gris ilunez abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu beti bezala, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Gu bihar izango gara berriz ere bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.